Ekaitz perfektua, lagunak. Baita politika gintzan ere, eskerrak Irulegiko eskua dugula klase politikoari zaplaztekoa emateko, datorrenaren aurrean behar bezala zentzuz eta arduraz jokatzen ez baldin badute. Baina izue, Bermeoko alkateak ederra egin du, neurri hau interesgarria litzateke soilik alkoholemia kontrolari dagokionean, baizik eta bestelako auzipetze, ustelkeria kasu, ez baitira. Gutxi, Eusko Alderdi Jeltzalearekin, ez Alderdi Sozialistarekin lotutako karguak, alkate direnak naiz eta segi auzipeturik. Bien, bitartean, Euskaltel taldeko txirrindulariei bizikletak ohostu omen dizkiete, ez ote da izango Turreko kanpaina kursi honengatik. Ikusten duzuen bezalaxe, ongi etorri Euskal Herrira esan beharrean, ongi etorri. Eta hori nahikoa ez eta Basque Countryra esan beharrean, Bike Countryra. Zeini okurrituko otezitzaion hau, zenbat kobratuko otezuen hau egiteagatik, badakizuek guk egunero alakoak egiten ditugula eta prest, baliabide gehiago izateko, halako ideia interesgarriak eskaintzeko Euskal gizarteari. Bien bitartean, Atletikek nahi ez zuen bizardunak gola sartu du eta alabez lehen mailara igoko du. Azken arroken berriz, izugarrizko euri jasa, eta Bob Dylanek ez omen ditu sarrera guztiak jaso. Tira, akaso justizia poetikoare izango ote da Mikel Laboarekin Zurriolara bere garaian ez baitzen, oholtzara igo. Eta ez dugu ez Bob Dylanen atalik sartuko, YouTubek eten egingo digulako, gaurko albistegi hau oso jatorrak baitira ez ahaztu. Tira, hau eta beste, aktualitateak ez du barkatzen, eta gaur, bai, beste behin ere, astelena da.